Santa Jagera, Agera, Villarda Santa Jagera, Villarda Santa Jagera, Ieta, Gardara Santa Jagera, Villarda Santa Jagera. Santa Agueda, Águeda, Águeda, geure martiri maitea, etxe oneri emone josu, zorionata bakea. Bedeinkatua izan dedila etxe honetako jentea, pobre eta humilda biltzanentzat badute borondatea. Gaztetan, zuek jarritako tradizioa, zuek hasitakoa tradizioa Leno gerran aurretik edo... itezan. Gero geldituta, da. Eta, horrei, hasiera ematen, hasieran, permisoak eta, oztopuak eta, hostia, nazte zinean. Aurrena topatu dut zinean kuadrilla bat, leheno hauzkenen gola urtetan ezar gertatu, ikusi ez den gauza bat iteko konforme hongo zana. Eta ari inbertsa izkizun, entzai jo pide bati. Letra gehiago, gauza asko. Neube, lau urtea zehokon da naue Santa Agueda kantetan. Bai, Santa Agueda bizi da beri. Kantate, kantate nela kuadrilla, neu izun da nota, mugin izan egin da, maserritara. Uxati bat aki kantate genu guk. Uxati bat egin da. Ordu bi alde erten, da, sortzire behazi alde erte. Basarri ikin yuzen nemesi, da, jo, kalien Yuri, taberna, eta etxe gube botatzen. Fun eskerita meti bota, data ati egota, ez zinen da. Santa eskeko saio egituen, hola, txapela aztegoek. Ate ondo, atin atzeko alda jutuko familia osoa. Berzo entzutea, eta berzo laia etorriko ban, da, lebintziko gabon, gero Santa edai, berzo maturazte kantako zeskoan, da familiko zerrenda buru nire ikusi, da ziko naitxona handik, ari, zirika da batzuk, amona, aita, ama, maiurazkoa, neska gaztema baldin mazion, da aurreko igandien mutil ez ezen ematen lagundu baldin mazion, eo, han azaltzituan salsa rosare pintatzen ziren azkenien, baina familiko guzti errepasua, eh? Lehen hon santezkia oso osea zen. Da, kopla, egite zen kopla, bertso eta kopla. Ai, gero etxeko Andria ahi. Komarra batean txukoko Andria ahi, kizu nahi, behi botatzen zion da. Bote bertso dut, da, gero, makliakin. Oso beharra zatzen zen hori, guan egite ben, lehen oso polita zatzen zen. Zori, hona egin honetak eta brun, brun, da. Bai, makilak beti, beti. Urte asko irautu be makilak, jasotzen bai duzu. Da urte bat ean ez da gituzten dut etorri ziela debak guago, makila gaber hori ez utxikoan nintuen da gehiago etxuten bueltatu. Gu berriz, arru horrek ahun bihar, urriz makilak ebaitzea. Txantaiak eta kantotak ero urdeize, da txorizu ekena txorizu ebako txabarak eroten genuen, basora, horra gora torzuen, da aizek erre eta jaten genuen zen, ba, mutikotan, antzeko izen. Programa bi, ama irurtegaz. Orduan, janik ez zan falta. Jo, baserri denetan, arrotela bat denen jo behar. Eta jate gore, o gaztaia, o txoixo, o zehuze, baserri den, horreko, hori oitxura handi ezan hortako, eta baserri den beti izan da, hori borondate hori diko nahi zehuze mateko. Bizerda santa, iagera eta, Gaurraren bezpera gaua, bedinkatuan izan dedila, etxonetako jentia. Pobre eta iumila bizien entzat, badeute borondatia. Hortze goiko kamaretan, hogezuri nabarretan. Lotxu gozo bat egingo neuke Isabel zeure bezueta. Armari jo piensague, ari begirekatue,
neu bezeuri begirenago Isabel bilotzekue. Bueno, baina, nik ere eskatu ere erakustitxia zorrek, lo batxu edi.